zulatzen, fijo. A ver, bicicleta eskuan. Venga, Isei, orain atake bat, Bai? Bueno, modu basta puta ya eskerikoak. Hauek ere berizu dutela, txaloa. Aurrekoa bakarrik esaben ere bai, txaloa. Venga, naia. Hau segurenik eskarik azteina iziko da. Venga, ya, oso ondo, hori da. Kaskoarekin, bizikleta hartu eta orantzaka. Horein algo dio zola diagura, ikusiko zu. Osaba, emango txu da diagura, ikusiko duzu. Venga, ina. Venga, que está yo parado de cabo. Horein hartu da. Edo. Eta kai, mugidu, orain. Venga, kai. A ver, kaskoa jarri da, kaskoa jarri da. Hasi baino lehen, a ver, itxaron jarri kaskoa eta gero aurrera. Venga, Juanjo. Vale, bigarren dagoen gara pelota ja horreka aldea, aurretik Sergio Martina eta 15 segundutan edo seikote bat dago, txirrindulari